Kaixo, ongi etorria, ekuazio bikuadro baten soluzioak nola aurkitzen diren ikusiko dugu. Baina hortarako jakin behar dugu ekuazio bikuadroa noiz den eta noiz ez. Da, mailak denak direnean bikoitiak. Gai askea aparte utzita. 4 eta 2, horren hau bai da ekuazio bikuadro bat. 4 eta 1, hau ez da ekuazio bikuadroa. Orduan, nik esplikatuko dudana, hemen egin daiteke, aplikatu daiteke hemen, baina hemen ez. Hortarako zer egiten dugu? Ordezkatzen dugu. Isa berbiren ordez jartzen dugu T. Eta esango dezu. Eta isa berlau, ze izango da? Ze izango da? T berbi. Ezta? Bikoitza. Horran, isa berlauren ordez T berbi jarriko dut, eta isa berbiren ordez T. Hori ingo dugu. Horran, hemen jarri behar dut T berbi. Ken, 10 bider, hemen jarri behar dut T. Berbiren ordez T, berlauren ordez T berbi. Gehi 9, berdin 0. Horren zer dugu, bigarren mailako ekuazio oso bat. Zer egiten dugu orduan? T berdin, jarri. Eta hauek zeintzuk dira, izango da, A da 1, B da -10, eta C da 9. Horren jarri ezagun. 10 plus gehi ken, 10 bider 10. Ken, lau bider 1, bider 9. Zati, 2 bider 1, 2. Berdin, 10 gehi ken, ken, 36, 74 da, zati 2. Berdin, 10 gehi ken, hau da, 8 bider 8, 74, eta hemen 2 bider daude. Izango da, T1 eta T2. T1 izango da, 10 gehi 8, hemen 8, zati 2, 9. Eta bestea da, 10 gehi 8, 2, zati 2, 1. Lortu ditugu, T-ren balioa jakitea, baina guk ze behar dugu, isaren balioa jakitea. Horrak, etorreko gara onera, eta jarriko dugu. T1, berdin da 9. Zer esan dugu lehenago? T dela berdin isa berbi. Orduan, 9 zema da, berdin isa berbi. Isa isolatu behar dugu. Berbi, erroketa zela jarriko dut. Eta hemen, 2 soluzio daude. Isa bat eta isa 2. Bat izan daiteke 3, eta bestea -3. Baina laugarren mailako ekuazioa denez, 4 soluzio daitezke. Horran, honekin egingo ditu beste biak, T2. T2 esan dugu dela 1. Horran, berdin, T da isa berbi. Orduan, 1 da isa berbi. Isa zebat izango da, berbi hori pasatzen dugu errotzen, eta hemen atatzen dugu beste biak. Isa 3 izango da, 1 bider 1, eta isa lan, -1. Lau soluzio arte, egon daitezke. Gertatzen dena da, ez da kontuatu zean, hemen atatzen bat zaigu negatibua, ez? Kaso hau ez da, beste batean negatibua atatzen bada, zer gertatzen da? Barik, guatzen atatzen zaigulan, T2 berdin, -1. Eta ordezkatu egiten dut. -1. Berdin, isa berdin. Eta hau, jartzerakoan isa berdin, erran barruan, -1, ez dago soluziorik. Orduan, bi soluzio gutxiago izango gaituzke, negatiboa izan ezkero. Ez delako ateratzen, zenbaki errealik. Eta honekin ulertu duzulakoan, beste bat arte. Agur?